Larun batean, Irisarriko festen baitan, herriko plazak 3 zuzeneko proposamen garaikide bilduko ditu. Marabilak Sound kolektiboak elektronika, bizi eta erritmo sendoak ekarriko ditu. Miruako kideek pop atmosferiko eta sentikorra. Eta Neomak taldeak berriz, tradizioaren eta gaur egungo soinuen arteko zubi berezia. Estena jaialdia Errenterian egingo da. 3 egunez arte eszeniko garaikideek herriko espazioak hartuz. Tartar kolektiboaren Remedios Vals edo Nazario Diazen Amanecer Alto Cielo bezalako piezak ikusi ahal izango dira, lengoaia eszeniko poetiko eta esperimentaletan sakontzen duten proposamenekin. Bilboko Euskal Museoak gaur ireki ditu ateak. Berritze eta handitze lan sakon baten ondoren, hiriaren erdigunean kultur espazio eraberritu gisa. Bildumako zati esanguratsu bat erakusketa erdi iraunkor batean aurkeztuko da. Euskal kulturaren irakurketa eguneratu eta ikuspegi museografiko berritu baten bidez. Sanferminetako ipuina, Sanferminen iruditeria emozionala eta tradizioa berrasmatzen dituen musikala da. Dickensen klasikoaren oihartzunetik abiatuta, jaiaren dimentsio poetikoa arakatuz. Antzerkia, musika eta Iruñeko kultur eragile esanguratsuen parte hartzea uztartzen ditu. Ospakizunaren memoria kolektiboa oholtza gainean biziaraziz. Tamara eta Mara krisi pertsonal eta profesional baten erdian dauden eta casting areto batean elkartzen diren 2 aktore gazteren istorioa da. Badaukazu agenderi? 4 ataleko telesaila gaur iritsiko da primeran plataformara. Umorea eta drama intimoa elkartzen dituen proposamen gisa. Eta zu barkatu flipada, gaitu egolata. Kulturplanik onenak, EITB-ren eskutik.